Pasaden martxoaren 23an, Eibarko hainbat kaldetatik manifestazioa burutu genuen, osasungintza publikoaren aldeko aldarria eginez. Amaieran, ambulatorio aurrean irakurri genuen adierazpenen azaldu genuen bezala, azken urteotan ikusten eta pairatzen ari gara Osakidetza nola ari diren eraizten. Eta horren aurrean ezin gaitezkela ezer egin gabe geratu. Orduan gogoratu genuen hainbat espezialistekin zita hartzeko zenbat hilabete itxaron behar ziren. Errehabilitazioko kontsultarako 10 hilabete. Ekografietarako 5 eta 6 hilabete. Erresonatzietarako 6 eta 7 hilabete. Kolonoskopia rutinazko frogarako urtebete. Kirofanorako urtebete. Dermatologian zerbitzurik ez dago gure eskualdean. Eta gaur esan behar dugu, egoera okerrera jo duela. Eibarko digestiboko kontsulta itxi dute. Mendabera joan barko gara hemendik aurrera. Oftalmologian, hemendik aurrera 2 oftalmologo gutxiago egongo dira. Horrez gain, prentsan irakurri dugu Madrilek autonomia erkidegoi plan bat aurkeztu diela. 2 mailako osasungintza zerbitzua abian jartzeko. Kontratupean dauden langileei arreta mutua pribatuek egingo die. Eta merkatutik kanpo dauden pertsonei osasungintza publikoak. Osasungintza publikoa indartu beharrean, dirutza publikoa esku pribatuetara joango da. Eta pasaren astean entzun eta ikusi ditugu Inigo Urkullu eta Gotzone Sagardui esanez, ez dela egia Osakidetzan murrizketak daudenik. Ez dela egia hainbat zerbitzu privatizatu egin dituztenik. Ez dela egia Osakidetzako langileen lan baldintzak eskasak direnik. Eta gainera, adierazi dute Osakidetzan arreta zerbitzu diferitua martxan jarriko dutela. Hau da, gaur eskatu eta ez dakigu noiz jasoko dugun arreta. Honegatik guztiagatik, Eibarko herritarrei dei egiten diegu, maiatzak 6an larunbata eguerdiko 12etan untzagatik abiatuko den manifestaziora batzera. Osasungintza publikoa defendatzeko eta privatizazioak salatzeko. Manifestazioaren amaieran egoera guztia salatuko duen eta erantzunak eskatuko dituen idazkia ambulatorioko arduradunei eskura emango diegu. Eurek Gotzone Sagardui osasungintzako sailburuari helarazi diezaioten.